Orain ikasiko dugu tax tresna. Tax tresna gure Gmailaren eskumaldean agertzen da. Eta oso interesgarria da denboraldi honetarako. Normalean email guztiak badoaz zeregin batekin lotuta. Eta zereginak kudeatzeko tresna egokia da. Tax hemendik zabaltzen dugu eta zuzenean zereginak idatzea ditugu. Baina interesgarriena da emaila markatuta izan da taxera zuzenean bidatzea. Klik egiten badugu goiko botoian, email honen informazio guztia zeregin bezala agertuko da hemen. Hemen, aukera izango dugu zerrenda desberdinak sortzeko gure zereginak sailkatzeko. Horrez gain, hemen eman da kalendarren jarri aldugu data eta ordu bat gure zeregina burutzeko. Eta eginda dagoenean, klik eginda, hemen desagertuko lirateke gure zeregina eta horrela mantendu dugu gure sarrera ontzia